Iriarte, Sumildarra. Joan ginen Ameriketara hartzai, gubilek, eta joan, eta segitu, mendira. Bortza ardilek, kuidatu ardilek, eta segi. Gero baintzu kaskabelak, zubi. Eta udan, ekin kuidatu ardilek. Behin, banuien ere kanpora bazkaltzera, eta beru zen. Jarren itzen, arguan txiki baten ondo itzala bazala. Sakurrentzen ere egibelkalden gaditu. Tantze kaskabela. Hau txipitzun emendika. Zakentra. Jaitxun hiltzen. Baina negara honon ikare bat, nio sabatu nintzen. Eta, gero jabanakina, kaskabelekin kuidau. Zuek bilek elkarrekin joan zinten? Ja, elkarrekin joan ginen. Avionin elkarrekin? Avionekin elkarrekin. Eta nagusi berandako? Baina gero, bako txartalde batekin? Gero hartalde dipentikin. Eta lehendabiziko eguna, aietu zineldikan ara, lehendabiziko eguna gaba, ze pensatu zeman? Aietu ginen, Cheyenne, Wyoming. Eta behonek utzi ziun Franco Urruti. Eta handekan aviontek ategin elikan, ura gotza. Aize bat, txakete txiki bat. Eta hormatu ginen. Gero lehenbiziko gabatan pasatzen nolika, nik ati etxitzen nuen, patzen itxen makilak, barrentikan ari inorez sartzen. Karrokanpun? Karrokanpun zinen? Bai. Eta gero zaten nuen, ualde bat handiak duen pasatzen zena. Han arrantza, gueguk arrantza. Eta etzen ditu, ze igual berroita marra morre ordu bat ez edo biz. Morre ian. Gero bai, ongi, lehenbizik urti zen txarrana. Eskanak dugun ze martxa zen. Baina ja, bigarren urtean, ja banakiun zeldu zitzaigun hor. Eta nola animatu zinten Ameriketara? Zumbilatik Ameriketara zergatik? Hori diferente izan zen. Bai, han ostatu, eta bat hangoa, zumbilikoa, ez da Tomas Zerraieta, eta hok anai zinen musino zerbatxere. Eta hok orduko baietza errana, joan marzotela meitera. Eta gula una bete, eta oaini behartu bat errantzu. Eta ni ontsan ino betatzen elkarrekin joateko. Eta zuen amak zerrantzi zuen? Ez joan onge joan, erratiko, ez joan onge joan. Eta atxa berri izan, orduan oaini bizi zen, eta arerire, baina joan marnola, eta joan marnola. Eta joan izan gauz batekin gainera, egile erratiko. Masterra ginen, eta itxek Andria etzen neskazara zen, eta giztugo zen gainera. Arekin etzin ongi torzen, ni oainek, gaztia, eta erran nion, joan mardut ameitera, eta eimardut etxe bat. Eta ordut oainek. Arekin joan itzen, eta horrengate joan itzen, eta gero gustatzen, eta hainen nituen, eta oainek ganaiz. Bino, ez hona bihotzen, menda, ez da. Beti. Euskalduna, euskaldun bihotza. Gero, zaten unon bakeruk den problema. Espetu,